salido otra vez a la calle a denunciar la cuarta muerta asesinada en Euskal Herria. Estamos hartas, seguiremos saliendo a las calles, llamamos a la autodefensa feminista y creemos que ya es necesario que la violencia contra las mujeres, la violencia machista, sea incluida como primer orden en la agenda política. Apirila bereziki gogorra izan da Euskal Herriko emakumeontzat. María José eta Florentina. María Joséren bikote oiak apirilaren 20an Gasteizen eraildako ama alabak, Rosana 32 urtekoa apirilaren 28an baita bere bikote oiak ere eraildakoa Donibane Garazin eta gaurkoan Reyenerena. Euskal Herriko emakumeen mundu martxatik bidarteko erailketa salatzeaz gain autodefentsa feministarako deia egin nahi dugu. Gure biziak baitira arriskuan daudenak eta. Neskatilak, gazteak, helduak, guazen autodefentsa feminista praktikan jartzera. Gora borroka feminista, gora emakumeon bizitza. Gora! Hau txapuntui.